Ondino aurrera albirau, zu lagunekin jarraitu zazu, eta Andrea alborau, pentsatu ezazu eginda gero, atzera bueltarik ez dau, atzera bueltarik ez dau. Ustezko egun eder honetan, lagun arte dena batu, eskontideak prest daudelako, eta nahi baitute elkartu. Zerrengo duzun kontuan hartu, behintzat irritan pentsatu, kate motzean behin lotu ezkero, gero ezin askatu. Gero ezin askatu. Ahora hay que llevar, a ver qué lleva cada cual. Me voy a subir aquí arriba. ¿Qué pasó? ¿Verdad?
Yo el martes ya no podré. ¿Eh? ¿Echaron luego? Que ahora no, ahora viene mal. Ay, sí, sí. Tengo que disfrutar
esan nizun aspalditik. Jatetxean da kuadrilla denak, datorren asterako bildurik. Zerrenan baino ezkontzen zara, despedidaren aurretik. Egin zuen enbidor, eta bizentak hor dago. Taberna giro ederra antza, orain ez duzu nahiago. Gogoan hartu gure parrandak, gure festa eta trago. Bizenta horrek balio aldu, horrek baino askoz gehiago. Azerretzen hasiak nago, kuadrillarekin ibiltzen zinen, zumo eta zuten nago. Kolperik ezko bizitza osoa, daulan bizitzen diren ondo. Eta gotea ikusitanero, kolperik ez dozu emango. Eman behar dizun, dote handita itzela, jakin ezazu zaharretetan, traste gehiago daudela. Bega Bizente ez izan olan, ezan ezazu horrela. Bega begoan ezan zaiozu, dena broma izan dela. No va a perder el hijo por aquí. No, anda por aquí. ¿Dónde ha ido ahora? Ha ido a dar una vuelta. Sí, pero no le veo. ¿Eh? ¿Dónde vas tú?
De gafas, ¿eh? ¿Por qué? Porque es Antón. Y como está usted, igual se rompe la cámara. Que no le grabe, ¿eh? Dale, Perú. Antón que no le grabe, que es muy grave. Voy a marearte con la hija. Getxoko elizatea, 1950 bigarreneko irailaren 9. Nire aurrera, Domingo de Soparda, Bilboko Ibituko eskribaoaren aurrera, agertu dira. Batetik, Juan Antonio Agirre eta Josefa Ramona Zubiaga, senar emaztea. Biak helduak, nekazariak, Getxostarrak, eta Getxoko Sarria etxean bizi direnak. Eta bere seme legitimo Juan Antonio Agirre eta Zubiaga, ezkongaia, heldua, eta gurasoekin bizi dira. Eta bestetik, Cayetano Oiangoiti eta Juan Azumaran senar emaztea, heldua, nekazaria, eta Ormaza Dorretxean bizi direnak. Eta Jakoba Oiangoiti Zumara, beren alaba legitimoa, ezkongaia eta gurasoekin bizi dena. Eta beraien artean, zuzenbidez xedatutako lizentziaren froga ekarri dute. Esan dute, bi gazteo, gurasoak ondo pozik zeudela, Eliza ama santuak dioen bezala eskondu nahi dutela. Bat egiteko, ohartarazpenetan eragozpenik egonezean, eta ondorioz, eutsi nahi dioten egoerari datzeskion zaman handiak direla eta behar bezain txukun eraman ahal izateko. Aldi baterako ondasunak nahita ezkoak zaizkiela, eta bakoitzak ezkontzazko batasunera dakartzan ondasunak ondo zehazteko, idatzi honen bidez, boruz eta zuzenbidez ondoen dagokien modura, ondoren zerrendatutako diren doaintza, zuzkidura eta hitzarmenak egiten dituztela adierazi dute. Batetik, senargaiaren gurasoek ezkontza hau gauzatzeko Getxoko Goni baserria, 22 hektarea lur, pagadiak eta nekazaritzarako lurra, garia, arbia eta landatutako belarra. Baita aurreko guztatik dauden 12 bat anega, 6 erle bere erlautzekin, eta laborantzarako behar diren
lanabes handi eta txiki guztiak eman dituzte. Emazte gaiaren gurasoek bere aldetik hauxe ematen dute ezkontza honetarako. Gurdi bat idikaz, ohe bat, artilezko koltxoi bat, tokadora lababoagaz, lau aurki, lababo bat, arizko zelia, goru bat, 12 arizko izara, artilezko manta bi, artilezko buruko bi, lau mantel bere eskuzatiekaz, artilezko 6 galtzerdi pare, urtze bi, 2 zapata pare, 2 abarka pare, guardasol bi, espiluaz, ur bedeinkatu ontzie, lau kuadro, buruko zapia, urrezko eraztun bat, zidarrezko errasario bi, zidarrezko kollara eta tenedora, zidarrezko burduntzaldi bat, balde bat, zesta pare bi, kobrezko burduntzaldi eta bitzadera, kafetera bat, orinal bi, ausko bat, tenaza, burruntzi bat, palmatoria bi, kandelero bi, lakari bi, buztarri bat, kaldero bat, erregaldaria, kardien pare bat, galbaie, behiek eraizteko aurkitxiki bat, hartua aletzeko tresna, kantina bat, igitai bat, zerrota, gordetako bastidora, lau maro, argizaria, kasia bat. Bestalde, hemen aurrean dauzkadan zenarri bat Bizkaiko foruan ezarritako legeen arabera dagozkien 1500 erreal hartu dizkieten gurasoei. Horrek guztiaren jabe direla adierazi dute. Hala esan du Juan Antonio eta emazte gaiaren gurasoei izalegez eskerrak eman dizkien kontratu honetan emandakoarengatik. Eta haiekiko lotura eta dagokien beste edozein eskubide aitortu dizkie. Ezkonberriek hitza eman diote elkarri, eta aldi berean elkarrenganako maitasun eta guraria erakutsi dairik ezkontza horniduratan 50 dukateko harrak eman dizkiote elkarri. Senar alabarik gabe banatzekotan. Eta txeke alabarik izan arrek ere, testamenturik egiteko adinera helduko ez balira. Beraiek gutxienez testamentua eginda dutzeko, eta ez bestela. Eta bizutik dirauenak orain oparitan eskuratutakoak hartu, eraman eta heredaditzat. Hiltzez denaren ondasun hauek bereganatuta bizitzeko. Alderdi bien arteko beren berekiko ituna da, hautsi ezinak, kasu batean zein bestean, eta zenargaiaren heriotza gertatuko balitz, haren kontratu guztiak gurasoengana etorriko lirateke. Artean bizirik badiraute. Eta ordurako, hilda baleude, erdia anai arrebengana joan, eta beste erdia hark komenigarri iritzitako moduan banatzea. Eta emazte gaiak ere bere gurasoengandik hartutako guztia. Ezkontzako harrak kendu. Nahi duen bezala banatu eta baliatu ahal izango du. Juan Antonio eta Jakoba beraiek ere testamenturik gabeko heriotzak aurre ikusteko elkarri ustea eta hala adierazi diote. Bizirik dirauenak jabe ireneko ondasun guztiak nahi duenean eta nahi duen bezala banatu eta baliatzeko bezain bat.
jainkoak eman diezaizkien seme-alaben artean. Bai dena eman, bakarrari emanez, bai denen artean berdin, zein desberdin banatu. Indarreko legearen arabera onar litezke foru eskubide, zerga eta pentsioen salbuespena. Honen bestez, dokumentua amaitutzat ematen da. Orain dauzkate eta gerora izango dituzten ondasunak, urren ez urren, mende hartzen dituena, zuzenbidez dagozkien ordaintzeko eta hartzekoekin. Honen guztiaren fede ematen du. Ni, Domingo Soparda, Bilboko hiribilduko eskribaua. Eskritura honen sinaduran izan naiz. Honen kopia den, beste baten berdina den, eta erregistroan gorde denarena. 1467 zenbakipean. Fede emateko sinatu du. Besterik gabe, zorionak! Artilezkoa galtzen dute, ez pentsa. Quedó. Mila 900
1952ko irailean gaudela jakinik, sekula etzen igun kontatu lehendakaria zinenik. Ekarri testamentua utzi hori ez da gauza kabala, batek baserriak eta lurrak ta besteak amantala. Uste duz gauza hain ezberdina, gaur tokatua jatala. Josefarentzat ezkontza da ta Jose Antonion funerala. Gure laguna ezkondu zaigu, berak nahi zuen erara. Kuadrillatu mezurtz gutxi gaitu eta kontuak atara. Esan didate ezkon bidaian, zuek zoaztela Kubara. Nahiko meritu handiko ez dauta dibortziatzen ez bazara. Etorrita kontratua lehitu dute atoan, Josefak ere irri egin du sinadura momentoan. Gelditu bedi herri honetan, ta herritarren gogoan, Josefa naitak kaio ederra kendu duela gaurkoan. Pila. Vamos. Dituzten bakian. Vamos a bailar, Cari. Aunque sea un músico, venga. Pues te parece malo.